ikusten dugu txerri festa ere prestatzen ari zaretela, zorutan jarri duzu txerria egiten. Ba, goizeko zazpitan edo jarri dugu. Bos bat ordu behitula eta, eta bueno, pixkan badikoa. Brasa, garantitxo izango da ez? Ba, ba, ikatza nahiko berezi bat jarri dugu, eta bueno, ba, oixe, bost sei ordu, ba, hasieran txerri osoa jartzeko ginen, baina bueno, jende kopurue pixkat murriztu inda eta erdi jarri dugu. Zue, baduzu sekreturik edo zerbait hobe atatzeko edo? Bueno, horazk eta antolatzea entenditok, ni nezola oso entenditxo hortan, baina, bueno, badiru di, ba, bueno, kustua da denbora eta pixkat eta pixkan haiten da, eta hola xe. Zein da puntu hona araiaren zat? Ba, bueno, bukaren izango da ez, ja servitzoko garaien pentsatzen dut. Eta zema pertsonetza daterako da hortik? Bueno, gutxura bere izango gara, iruroitamar batola. Iruroitamar, laro gehi ingurun, eta txerria zeiran egun kilokoa zan, geberdi ekarri dugu, berroitamarrekoa, eta bueno, horrekin kalkulo gata eta, ba, hortxe. Larramendiko auzoa beti ere ekintzak antolatzen, geroz eta elkartu goza dute, ez, guztio hemen? Bueno, bai, gutxako auzo berri da, ez, askotako, ba, duela urte terdi etorri ginen, eta, bueno, pixkat, auzoa imarra dagoela, eta bar, ba, bueno, hasi ginen festa biten, hau digarren urtea, festak berriz pixka berreskuratu ditu, eta bueno, pixka, bagoaz.